Gaur berriak kaleratu duen informazioak agerian utzi du segurtasunarena izan dela Zaldibarko hondamendian gako nagusia. Bi txosten teknikok adierazi dute zabortegia izteko erabilitako prozedurak ez dela egokia izan. Kudeatzaileek bazekiten bi aldetatik zimurtutako geomintzak edo geotestilak erabili behar zituztela, horrek emango ziolako eusteko almen handiagoa zabortegiari. Aldiz, zabortegiaren goiko aldean, bi aldetatik leuna zen geotestila erabili zuten, eta beko aldeko irutik bitan alde batetik bakarrik zimurtutako geotestila. Berez, ikerketa teknikoetan ohartarazi zuten, bi aldetatik zimurtutako geotestila jartzea ezinbestekoa zela, euste almena handiagoa izateko. Gero, zergatik ez den prozedura erabili, hori txostenak ez du argitzen. Hipotesiak hartu litezke horren inguruan, dirua aurrezteko izan den edo ardugabekeria izan den. Kontuak kontu, gauzak horrela egin dira eta 2020ko otsailaren 6an Euskal Herrian aspaldian izandako hondamendi ekologikorik handiena gertatu zen. Bi irakurketa ditu honek. Batetik, arrisko handiko instalazio industrial hauetan segurtasuna oso zorrotz bete behar dela, kudeatzaile pribatuek bete behar dutela eta bereziki administrazioak eta kudeatzaile publikoek erne eta gainean egon behar dutela horiek behar bezala betetzen direla ziurtatzeko. Eta berriro ere, Zaldibarren kasuan argi geratu da hori ez dela gertatu. Ikerketak aurrera jarraituko du, gaur berriak kaleratu duen informazioa euskarri nagusienetako bat izango da, ze gertatu den ulertu ahal izateko.